Zuretzat ekarri ditut loreak. Zuretzat ekarri ditut loreak esaldian, zuretzat azpimarratzen da. Beraz, norentzat galdera dagokio. Zuretzat loreak ekarri ditut. Zuretzat loreak ekarri ditut esaldian berriz, loreak azpimarratzen da. Beraz, zer galdera dagokio. Gaur goizean, zure lagun batek deitu du etxera. Gaur goizean, zure lagun batek deitu du etxera esaldiari, nork deitu du galdera dagokio. Zure lagun batek gaur goizean deitu du etxera. Zure lagun batek gaur goizean deitu du etxera esaldiari, noiz deitu du galdera dagokio. Gaur goizean, zure lagun batek etxera deitu du. Gaur goizean, zure lagun batek etxera deitu du esaldiari, nora deitu du galdera dagokio. Galdegaia aditz perifrastikoa denean, aditz partizipioaren eta laguntzailearen artean egin aditzai hartzen da. Aspektua egin aditzari eransten zaio. Erosketak ere egin, egingo ditut. Ez pasatoz, hil egingo naiz. Galdegaia adiztrinkoa denean, bere ondo-ondoan adiztrinkoaren partizipioa ipinioi da. Odei zuriak joan doaz. Etxean egon nago. Denak poztasuna ekarri dakar. Galdegaia aditza bera denean, edota haren esanahia indartu nahi dugunean, aditz trinkoari ba partikula eransten zaio. Udaberria ordea badoa eta uda badator. Aditz konposatuetan baieztapena bi eratara egiten da. Aditza esaldiaren aurrean jarriz, esan diot etxean etzaudela. Edota aditza esan aurretik etena eginez. Etxean etzaudela, esan diot. Ezezko perpausetan galdegaia, aditzaren ezkerraldean jarrioi da. Aditz laguntzailea aurrean duela. Ez dut itxaropena galdu. Ez diot etxetik joan zarela esan. Ezezko perpausetan, galdegaia aditz perifrastikoa bera denean honela egiten da. Ezin dizut hitz egin. Ez zaitut ikusten, ez zaudean. Ezezko perpausetan, aditz trinkoa bera galdegai denean, beste era honetan egiten da. Gure artekoa ez doa. Paretako ordularia ez dabil,